Makulua operatu ez den aldean jarri behar da. Eskudelik egonez gero, erabil daiteke. Igotzeko ordena hauze da. Makulua, operatu ez den hanka, operatutako hanka. Makulua eta oinak, eskailera mailaren erdialdean jarri behar dira. Jaisteko aldatu ordena. Makulua, operatutako hanka eta operatu ez dena. Makulua eta oinak eskailera maila bakoitzeko erdialdean jarri behar dira.